Azkenaldian, ba, prezioen gorakada dela eta pobretze, gizartearen pobretze baten aurrean gaudelako, langile klaseak eta batez ere gizarteko eremu zaurgarrietan kokatzen den jendeak, ba, honen ondorioak gordinki ordainarazten ari ditu eta bizitza bizigarriak eta bizitza duinak bermatzeko, ba, uste dugu kaleak hartzea dagokigula. Azken urtean egondako inflazio etengabekoa, koiunturala baino argi daukagu estrukturala dela, sistema honek eragiten duen inflazio basati baten aurrean gaude eta honekin amaitzea dagokigu. Ikusten ari dugu nola jendarteko sektore haunitzek jasotzen ari dituzten soldatak ez direla nahikoak eta pobrezian kokatzen ari direla geroz eta jende gehiago eta horrekin amaitu behar dugu. Badakigu horren atzean bai instituzioak daudela eta baita sistema bera ere eta uste dugu aldaketa sakonak egin behar direla. Animo eta kalean ikusiko dugu elkar. Thank you.